Ze politak. Vale. Eta. Eta bertan itxi, bale? Orain, ala, joaz. Baina oso txikia da. Ez hori hartu leike. Bai. Bai. Ez da txiki. Jode, zelako euri zaurro, bai. Buah, bitu hau politena. Bitu, zelako. Bitu. Da potxo. Hostia. Oiga, bi. Potxoko itxuria. Ara si hori itxera dator. Hori jango dugu gaur. Buah, ze polita. Ostras, txuri zek, Iker. Sí. Pasatu direz honek 2 metrotara. Kusiotas antes, ojalá no pasean. Bueno. A ver. Hori, honeko modutara. Hori. Ondo ba? Aurrez Bai. txikia. Txikia, bertan. Gero, ane Ikerrek. Soitabak. Bai. A ver, ahora sí, ona. Danetara 10 bat da. Bai. Vale. Txikiak. Bai, hori hori. Hemen animalian bat egin dira. Kakara. Joan, hemendik ara. Bai. Piriko liedok, Da, badakik ez tokerio tropuz hau? Ez. Etxa, nik kolorekin da badakik. Hostia, etxo laberia, Buah. Torri, bitxu. Torrena. Bitxu, hemen dago beste bat. Ustela, pikiko lehizango dugu, Bitxu, hemen beste bat. Bitxu. Ez, edurir bat. Bitxu. Bitxu. Xa hone, ikontuz, zapalduan. Ez, reticulatus. Astibales. Eta, oin. Hemen, bitxu. Da reticulatus, hau da reticulatus. Bitxu. Bitxu, hemen bat, da urteten beste bat, txikia. Ese se queda ahí. Ah, sí. Ha venido con este. Horti garazi, hortxe justo. Leku hono dago, Oso polita.
janda baina. Ba, Mareak. Hor da, tipo etorri gore. Barea jolik egu. Politxe? Bai, politxe noa. Hori ez da, batzuk dira. Txapela kontu, txapela. Ja. Es que alarga Lau! Zaila da, Hala, apurtu da. Bai. Eta hortxe beste bat. Kontu ze, alarba